urte bete lehenago, oen gala hori urte, Ruper Ozdoikak eta biok egin genion itzaurrea eta itzostea, liburu horri. Eta bertan kontatu genduen orduan, oen gala hori urte, ze sensazio, ze iritzi, nola gehiatu ginen gu liburu hau irakurritak ero. Egia da, aldez aurretik an, poema batzuk hor, anemente bilia zigela, zautzaren dintun, baina bilduta da, liburu mardun batean, orduan zera zaren dela emeretzi urte. Hau da negua, poema honetan, bueno, labur labur ez dut egin esplikatuko, poema honetan, deskribatzen digun negua da, barne negu bat, ez da deskriptzio klimatologiko bat, ez da kanpoko giroa deskribatuz, baizik eta egoera bat, barne egoera bat deskribatzen digu kartzelan. Hau da negua, loteria saltzaile itxuak eskuak poltsikoan. Komentua suak hartu eta elurtzan barrena, zerora uziak korrika. Gutuna bereala igortzeko, amorante promesa kumplitu gabe. Neguak ez du paraisuaren antzik, ez bada lore zurietan. Txoriak izozturik pausatzen dira gure behitan. Jose Marina aldian, ez dut Josu Azarnan nio ezagurtzen, beraz ezin dertutatu bere peripezirik edo bereak nahi izan izan dudan enkontrua gertatu egin zerbait, baitzik eta nik esan dut. Artikulu hau edizio zaharrean askotan irakurri nula, hasieratik bukaerara eta bukaeratik hasierara eta askotan konsultatu ginula beste garai batean, eta ilusio berezia egiten didala, eta edizioan hemen egotea. Iru poema irakurtu. Elurra eroriko da gauez. Elurra eroriko da gauez, eta hotxo itxuak helduko dira. Elurra eroriko da gauez, laster ez da orainik ikusiko. Artzaina etxolarantz doa, korrika doa, ekaitza orduko iristeko, ero alez doa korrika. Elurra eroriko da gauez, aztarneen isiltasuna babestera. Ezer gaitezen zuzondoan eta ezada zuzela nantxatuko den, ezur zurien artetik udaberri. Lehenengoa deitzen da, eskutuko gutunak deitzen da. Bara, kartzelan zaituztenean, gutunak gauz handia dira. Gutunak dira, nolabait, zilborostea. Zilborostea, kanpoan daukasun guztiarekin, maite duzun horrorekin, zure ama, zure eskalaguna, zure lagunak, zure herria. Guzti horrekin da, zilborostea, lotura zuzena da, gutuna. Eta nik oso ondo goratzen dut Alkalamekon, funtzionario bat, egunero ipintzen zuten, zerrenda bat, horri, erabilitako horri sistemitako batean zerrenda boligrafo idetzeko zerrenda bat egiten zuten iragarki olean ipintzen zuten eta handanok ba, kilibilitzen ginen ja ber, bagen euken egun hortan gutuni zuertez guk iaia egun erudizten genituen eta gure zilborestea impacto mantentzen zen kar, igandetan ez da gutunik egoten postariek jai egiten dute normalen moduan. Baina lan dabe, beti ibiltzen ginen, igandetan, zehar paseatzen, iragarki oloaren ondoan, eta zehar kapada ere begiratu egiten genion. Postariak ez moruan, esperantzak, ez duelako jairik hartzen. Eskutuko gutunak. Funtzionarioa, gutun morduarekin heltzean, presoak inguratu eta eskuetan gutunak banan-banan kalatxorien antzera zabaltzen zaizkie. Funtzionarioak aldez aurretik irakurri eta euskara bebekaturik dago, zentzuratu ditu. Oheratzeko orduan zure utxunea sentitzen dut ene alboan. Ama gaixurik dago, medikuak izan digu igual datorren astean emango diotela alta ospitalean. Kuadrian zure zain gaude, eta bitartean ez dugu gehiago edaten, edo berdin, edo gutxiago. Maixua etorri zait ezatera aurrak eskolan negar egiten duela batzuetan,
Horrelako gauzak deitzen ditu funtzionarioak. Eta gero, presoak. Erdaraz baldin badira. Baina noizean ben, legez kanpoko gutunak ere ailegatzen dira. Eskutuan sartuak. Nork daki, zelan. Letra xumez eta euskaraz. Izkiriatuak gehienak. Gezurra dirudien arren, beste gutunotan ere ez dator sekretu larririk. Funtzionarioek banaturiko gutunetakoak bezalako mezu sinpleak dira gehienak. Baina maite zaitut, eta urrengora arteak ere, xamurragoak dira euskaraz. Eta erdarazkoak ere gardiagoak dira, inork ikertu eta begiratu ez dituelako. Eta eduko dira, gutun eskutuok, edo eroriko dira bidean, kontrolak eta katxeoak gogorrak direlako. Baina ez da galduko, zentzuratu gabeko gutunak hartzeko esperantza. Hau badirela, behin eta berriz bizitatu nahi genituzken bizitza bihotz pertsonak, lekuak, kantak eta liburuak, zorionez. Eta hau da haietako bat. Hau da ene ondasun guztia. Hau da ene etxea. Hau da ene aukia. Hau da ene oea. Hau da ene ondasun guztia. Bakardade eta isiltasun, hau da, ene jabego bakarra. Mila justorra zerdoilu aldean, lehiorik gabeko begirada, zafrada garratz bat bihotzean. Hauxe da, nik dudan guzia. Hilda dagoela esan dezaket. Amagandik irten nintzen bezala irtengo naiz, endredo honetatik. Aterik zabaldu ezin eta, baute jogi estuagorik. Funtzionarioen begikriskak mirilan igartzean ohartzen nahi, bizirik nagoela. Oroimeneko portua. Imano hori eskarekin, imano garzabari eskainia. Iparraldeko portu zaharra erbar dezagun kantara, kale guztien sentimendua edaguntzien ikara. Marinelen hitz arrotzak baina inebara honaren dirdira, gau biduzia sartzen zitzaigun begizabalen ninira. Gau erdiaren ere muetan labana hoak airera, izar isilen argi aztian odol beroa lurrera. Txampon berri ez erosi eta amodio hain jokora. Hore ez zuten, ginen, itxaslan ginen atzera. Kanta dizunen alegrantzia akordeoien tristura. Ez gara egundo, hain itzuriko, horimeneko portua.